Gaur ingo dugu kaltzonea. Kaltzonea, azkenean... Bueno, azaldu dizu, zer da kaltzone bat, Pizza bat doblauta. Zeran doblauta baina... Ba, holan. Itxita? Empanadilla baten moduan. Eta hori zelan, bakizuetan asmatuko zuten hori? Ez. Hori seguru izan zala olako... Jatetxe batean, pizza gitie zituztena, jungo zanan pizza ateatzean bakizu nola dien egurrezko labeak eta olako makilla luzeatekin atatzen da bian. Ba, junzala horrekin ateatzea, erori ingo zitzaion eta ingo zanen pizzak. Bata bestian gainean, okertuta geratuko zan, eta esango zuen. Ba, horrela atarako dut eta esango dut. Ba, hau da, nire asmakizuna. Eta bere izena bakusen zen? Zelan. Giuseppe Calzone. Giuseppe Calzone, orduan berak asmatu zuen, Giuseppek, ba esan ziote, ba, Calzone. Eta Calzoneari barruan ze sartuan zaio, pizza batean nahi dugun guztia. Guk ingo dugu, bakoitzak ingo du bere pizza horea, hemen irina daukagu. Nik enu nahi sartu arrautza eta zuk esan diazu bietz. Xilipe hon, zu sartuko zu nik esan da. Eta... Ez duzu arrautzai sartuko? Arrautzarik ez? Zuk esan diazulako. Bueno, ba nik bat ingo niretzako. Hala. Legami freskoa sartuko dugu. Irina hemen daukat, oliba olioa, ura, epela. Eta horrekin ningo dugu, eta gatz pixkat eta zukre pixkat. Eta horrekin ningo dugu pizza hore bat. Pizza hore horrekin, nahi baduzu inalduzue pizza normal bat, betikoa, lixua. Ero bezala inalduzue kaltzonea, guk ingo duna horrein. Eta ero barruan sartuko dio bakoitzak nahi duena. Nik tomate batzuk ingo ditut, tomate horiek karratutan, moztuta. Eta ero daukazu hemen urdai azpiko egozia, irubi arrabe bai badukagu, gazta, arrautza, ze polita da bitu araitzik, gaina egiten da arrautza honan apurtu barruan, eta ero itxi, eta barruan hartuko zen arrautza prejitua moduan. Bai, badakit. Hau horreneko saioetan ez zen gertatzen, Ja, ez dago. Zaten dut, ondartzen hobeto neolanik gaur. Bueno, horren orduan, hartu bakoitza bere irina, eta biko jarakada hundi, irinanak bota erdituzue katillo txiki hortan. Tori. Iruko jarakada. Biko jarakada. Hola. Bai. Bi haundi, lastana. Hori ez da hundi. Hola. Bai, bi haundi. Nia bota duaz. Oso ondo. Erdian zulotxo bate. Eta hori, listo okasunen hemen joan nahizuen bitartean, tomate hauek eskaldatzen. Oinin behar duzuna, legami hartu, araitz, intza, eta eskuekin txikitu. Hor. Ai, denero uste zait. Txikitu ondo? Nola. Honan, txikitu pixkat, gero ondo ingo zuen. Azukre pixka botako izuenik. Nik listo. Eta zer. Eta azukre beltza. Eta gatza. Xingot. Gatza. Eta bain astu. Eta oin, ur pixkat, eta sardeskakin, hartu sardeska bat, hortik araitz bai, bota pixkat, eta jun nazten hori. Mintza. Eta gehiago behar badu, ur pixkat gehiago araitz. Pixka gehiago. Erortzen naizei, pero... Eta nastu. Bai, jun nazten. Sardeska batekin hobeto araitz. Sardeskakin hartu. Ondo nastu hori, Eta hori ingo duna da gero, utziko du 10 minutu, 10-15 minutu, eta ikusiko zu hemen leku gaur epela daukagunez, eguraldi politiakin da, ba, ingo zaigu, arrotu ingo zaigu. Fermentatzen hasiko da, eta gero nastuko dugu beste irinarekin, oliba olioarekin, eta faltaen urarekin. Eta hori utziko pixka pausatzen, da izango da gure gaurko, bota bat araitz, bazen. Neiko, oso ondo intza. Hori da, garbitu, holan, bitu, hau baiko zain jendan ondo? Holan, zaz eta txaz, atxamarrakin, da gero esku garbitzen. Oso. Ai, ama. Eta bain barrure. Hori, eta bain hemen oin holan. Ra. Ai, ama. Eta hau, hemen. Ez que nahi ez dit hartzen. Bota hor gehiago holan, Hor gutxiagoz. Zenbat? Holan zi. Zenbat? Bai, lase. Bada baintza, venga, esku garbitzera. Eta bi hauek, bat hemen, ondo nastu dena, araitz? Bai, Txikitu horrea, hori da. ez zei jartzen masa. Zei jartzen masa. Bai. Bai, inda, masa hori. Venga. Boin, atera. Nola atea? Sarrezka atera, eta kendu. Eta hor daukasun gehiagizko irin hori, kendu.
Hau bintza, hau atzera, garbitzera. Nola gehiago. Eskuekin. Hau bakarri zigor? Bai, eta hau bai, venga, garbitu pixkate. Hau. Hori da, venga, Ja. atzera. Badao? Vale. Bueno, ez dakit. Bai. Dago likido. Baina, pixka likide hon badu. Hau nun uste. Hala. Jun garbitzen eskuak garaiz. Vale. Bia badaude. Kontu ez gara, estana. Ara Eta itxabin tomate nire hauek, guzten total, listo. Lasai. Eta beste bi, bakizu, eskaldatzean holan beti gero urrotzetara sartu, eta horrela egiten duguna da, zuritzeko gero askartu. Garbitu gero itxi oso intzari dugu, bale, lastena? Eta jongo zaete, batek urdai azpikoa moztuko eta besteak irugiarra, bale? Nik ordai izpika. Venga, garbitu ondo zure hola, eta ara izuk irugiarren oso? Bale. Tori, Guztia? bai, guztia. Nola? Laukitxik, pizzari botatzen diozunean moduan, bezala. Bale. Etxean egiten dugunean pizza, Zer, berdin zer. berdin. Zer. Hartu hiru lau, hola nintza, beto. Eta laukitxotan, bale? Bale. Ni bien bitartean, tomate hauek. Eskaldatu eta ingo dituguna da, zuritu, eta ero baratxuri pixkatekin salteatu ingo ditugu hemen. Nahi baduzue hasiak eta kenduan zaizkio, nik hasiak eta ez dizkio kenduko. Hasi eta guzti utziko. Baina bai dala garrantzitsua da, ateratzea gero urrotzetara, egosketa mozteko. Bakarri nahi indu dituguna da eskaldatu, kentzeko, azala ondo zuritzeko gero. Lastana, apur bat txikitxo hauek ze horrek aguan ezin dugu sartu? Betxora era, holan. Bale, bale. Hau dana, hau zela sartuko dugu aguan laz. Betxosako. A ber, kaitzen dagoen, a ber. Hau bai. Oin esan Iruña? Luna. Zela esan? Eta superkalifragilistikiko espialidoso? Hori ezin dut izan. Eta adarrak akarra kreditu? Ez. Eta gazteizen jatetan gazta, guztietan gazta? Ez. Eta besti zen zan, eraitz? Bai. Zein Sanson. Ez esan denik. Hori. Eta Sanson jun zan? Sanson jun zan. Zigor, hola? Bale, venga, bai. Hori baleko zaten mongo. Bale, horre balio. Hola. Bai. Itxora era, bai. Estuko berte guztia? Bai, dana. Eta gero hemen bota, moztutako jarri, lehenengo moztutako jarri hor. Ni bien bitartean hau esu egiteko ditu. Nastutakoa nun? Hemen. Bueno, intza, eta orduan kontatu edo zabe, pixkat, bideoa ero, Kensazpinki bideoa izan da, eta hori izan da, herri horatzeko ero, ez? Bai. Abestia. Eta zelan izan, bizarrakin da, zeiten zen duzu bizarrakin, a ber. Itxusi finita. Noke egin dutzun hori, bizarra jarri eta hori dana? Makillajeko batek. Eta zenba denpora, hori denpora pila bat ongo zinen hori jartzen, ez? Bai. Ara hitz lagunduko zu. Zenba, pila eta zein jotzun bizarra zelan pegau egiten da o nola jartzen da? Pegau. Bai? Nola, zelan kolakin? Latexakin. Eta gero kentzeko? Gizona moduan nolan bizolan kras-kraskia zolan bizarra kentzeko? Ez nik endunaen tra eta tra. Eta errezkentzen zen? Bai. Bueno. Eta zer politxe izan? Ondo pasatzen duen? Baita hola. Bai, oso ondo. Eta zu ara izemuz eskiatzen, eta azte santuan, bueno, ederrein du, oin ja lagun batzukin eskiatzera junda, eta ja gustatu zaio, eta akabo, aurten tokatuko da, datorren urterako eskiak erostea, eta noa juntzinen, pixko kontatu? Izabara. Eta, zemuz? Ondo. Erraza alda eskiatze, ipurdikoa handik hartu dituzu, o? Ipurdikoak ez. Ez? Baina oso zaila da eskiatzea, zer? Bueno. Zer da zaiena? Frenatzea, o kurbak hartzea, o... Zaki. Zuretzeko errez dana. Zigor listo. Bai, oiga, bale, ointxan. Jamuñorra hemen entzuk ditut. Horri trapu ez dugu jarri, betxo. Nengu dana trapu hau. Ni badakat. Garbia, ez, hau xe. Niri kendu ezta zigorreko. Bai, matraka. Hala, betxo, bat tomateakin. Hau, betxo, ingo duguna da. Hau, gero arte ez dugunez behar. Txiko bezina batean hemen. Hau, bai. Eta tomateak jun, bale? Nik utziko izkizuet hemen, bera, utxiko gara, betxo ara itzakusi, Zin barozu. Hola, bizarra eta moztu.
Eta gero... Erentza honek, zerra bakoitza, holan, banan nahi dozu, Eta gero laukiak, ez, laukitxotan. Bai? Bale. Venga. Eta, oin emongo izuet katillo txoa. Hola, ez? Bai. Lehenengo erditik egin araitz. Erditik egin, eta oin... Oin jagin dut. Eta oin hemendik egin. Bai, ja oinarri bat daukat, ez da mugitzen. Eta nik katillo bat atarako izuet, eta ara jonateatzen. Mostutako dena jartzen, bale? Eta ni zuritzen joan naiz. Zema denbora behar izan zenuen ikasteko? 30 minutu. 30 bai? Osos. Eta zu eskiatzea inoz guntzara, intza? Ez. Bueno, baina zu patinekin artista zara, ez? Bai. Munduko nena? Ez, horia ez. Hori nor da, Itatxo? Ez. Ez da, Itatxo txarra da, bai. Ez junda, ja esan edo zuna, Itatxo junda aprotxau, oin esan, zelako daita, patinatza. Ba, bastante txarra. Bai, ez, jakinak, manek izenik. Baina, bueno, lasai, ez dugu gantzun. Alaiz behi, aurten gabonetan ibili ginen, izoz pistan. Baina ni. Baina aurten ondo. Iaz baino hobeto, iaz, komeriak. Bueno, maialen juntzan, gelditu zen ja postean eta igalo rintzan, Zube bilizinen izotzetan? Bai. Eta zemoz? Ondo. Zein erreza behintzat? Patinetan gainean, edo izotzan gainean? Izotzan. Erreza ba? Bai. Bai, zuetzako baita gaitz? Nik esango dut, izotz? Eta bestia iruditzen zei, izotz gainean ez da zailagoa? Ni patinen gainean erreza biltzen, naiz? Ni bietan. Baina, Ni ere bietan, baina... Uztakit, nik aukeran, iruditzen izan, nire irudipena da, errepidean ibiltzen den patin horiek, horrek zer dauzkazu, horrek lixua, holan lau gurpil dauzkatena bata bestean atzean, ez? Bai. Hori erraxago dala. Ze izotzean, ez dakit, frenatzeko, ze patin horiek zuk ibiltzen dituzuna frenoa dauzkatea, ez zintza? Bai, aitaiak enduotzaz. Kendu indutze? Eta zelan frenatzen da? Holan, hainka okertuta. Zelan? A ber? Erakutzi hemen, erakutzi eure izan egiten da bena. Ai, ba. Jarri hemen, ikusteko kamerak gabe. Zelan frenatzen da? Holan? Eta holan bai, Eta holan gurpilek ez dipuzkatzen? Ez. Gazta behien di holan gurpila nik uste, Ez. Ez? Bueno, aitari gehienetan bai gaztabiako espio bat gurpilak. Hori da ipurdia handia da, garako zuetan. Ez? Ara ez da ibiltzen aspaldi, patinakin, handauz. Espertuta, patinak. Ez, ibili nintzen. Hernanik badaukana da, dan aldapa da herria. Bai ez, hori da katxarren. Hortako Durango bila. Aldapa gora alda bera. Bai. Bera eta gora. Zarautze da jumarko du bizitzen, ez? Zarautzen dana lixu-lixua. Ez. Aurten udan jumar da, berriro? Surfeitea, ozer? Lagunekin. Lagunekin. Itxi dute. Ja, pena. Bai. Bueno, baina, zerbait jongo dan surfeiteko, ez? Bai. Surf taula zukete, zer, baduko zu, ero ez azkenean, bai, nadago zu. Aukera daukau beti juteko, Bueno, ikusten, amantal berriak, ze guapa torri dien, Intzak aukeratuta, bilak. Ondo aukeratu zuen, ere zurea? Bai. Tamainoakin, nik esan diot intzari, gehiago ez azteko. Holan geratzeko betiko, holan amantala betiko dauke, ondo. Ez da, hori hemendik aurrera ez jatea gehiago ezer. Ez? Bai jatea. Zeba, ez? 10 urtekin da holakoa, ointzak modukoa. Ez. Ero 15ekin. Eta amantal berdina ibili halko dugu, eta txorienera etortzen bai beti. Zer gongo gara, beti amantalak erosten ala maja. Ez. Garresti di, Nik handiagotan alko eta bibili handi dako. Zu bai, araitze dauka hemen txorienera etortzeko, beste 10 urte gutxienez, bai? La. Bai. Oin nikua. Zurituko garbitu hola pixat, araitze. Hartu labana, ero trapua eta garbitu mesez. Eta nik ingo gana, gure baratxuri hau ez, ingo ditu zuritu, eta txikitu. Bai. Bai? Zamo oso azintza? Gero hemen sartu behar kabitzen dan dana, bale? Saiatu behar. Baratxurikin animatzen zara, txikitzen? O zer? Bai? Laban hemen dauz. Kontuz, Aldozun txikien.
Komeni da txiki, pues. Artea, Ez da nehala badalako, baina katuan umia, katako umia, Gusten da, Egintza be, ondo molatzen labanakin. Bai, ez, oraindik ez da moztu inoiz, zintza? Bai. Bai? Labanakin moztu zara? Noiz. Txorienen, ez behintzat? Txorienen ez. Etxien? Bai. Zer prestatzen? Bestak itaztu behin ez bai, hori zentzen aspaldi. Aspaldi oindala marrute? Gitxiago. Oindala... Ni behin. La urte? Ez dakit. Ni behin, Eta gero laban... Sartaiek enerre baita behin. Txikitan. Erreka da, horre ikasi zen duen sartaia berua da nien, ez da lekutzen, ez ez? Hartu, hori, honen nikua, oso ondo. Ba, ni beherren nintzen egun baten. Baitea, zegaz. Landau pizza sartzeko bat, Zerekin? dago lan pizza sartzeko bat, Bai, dala, balaukia eta dekoz marrak. bai. Eta bai kutuna ben, eta egon zen bero ikutuna ben, Aha. eta herrein nintzen. Eta zaitik egon zen, baina, bero zer egon zen. Zaitik egon zen, ba. Labeko esan duzu? Ba, ez. Bai, labekoa. Ah. Labeko gauzak eta kontu zibilea da. Beti holako gauzak, sukaldean da, ibitzen bazarete, zuak eta egoten dianean, hor beda hor, Bai, hori heldu bat. labeku edala holan. Epintzen duzula papela gainien. Bai, hori, hau, barruan dagoena, hemen daukaguna, hau. Bai, barruan hori. dagoena. Hau. Bai, labeko gauza hauek eta beti umeak eta ibili behar bazarete umeekin da kontu zibili, ze... Aberi politak egiten dira, Sukaldari gehienok, izaten ditugu, kontuatu zaten inoiz, baina hemen hola erreak, eta izaten da, labian zerbait sartzean ero, goikaldeakin ikutu nahi gabe, eta oso ohikoa da holako marrak izatea. Jaztaita. Badao, bale. Ba, nik ingo duana da, jarriko dut. Salteatzen tomatea, eta zuek hori ikustezu jasi da holan arrotzen hasi da. Eta zuek jungo zaite, orea hartu irina eta berriro hartu hemen, eta gehituko diozue horri, a ber, egurra, hau iskina baten utziko tarai, eta beira, intza, holau horratzek aldea. Hau. Bai. Ekarri. Bai, Opa. papela. Hau nun itziko zigo. Papera sakan ontzire, hangoan, goian. Hori, beti, trukon bada, olak eta mugitzeko, hartu sukaldeko papela, ondo busti, eta gainen jarri hola, eta horrela ezaigu mugituko. Hau kendu ingo, zedana irinakin da jarri behar dugu goin. Orduna. Eta hau ointxe hartuko izut nik, araitz, pixkate oliba olio pixkat honi bota, eta baratxuri horra botako du, eta ingo dana da, tomate hauek eitxe jarriko ditut. Orduan. Eta araitz, venga, hola berai, kanpora. Gutxi. Bai, utzi hor gainean, hor gaineko gainean. Hau kenduko dut. Venga, hitza izu lotxo bat erdian, lehen bezala. Ni zulo bat erdian. Erdian, bai. Listo. Eta orain, bota oliba olioa. Dana. Bai, Jazta. bai, erdira. Erdira. Bai, Listo. badau? Bai, nire bai. Jazta. Bai. Orain, ur pixkat, hemen daukazu eluran erdia, itxuara. Erdia. Bai, erdia erdira. Hola. Badau? Bai. Eta gero jungo abitzen. Holan. Bai. Eta idaztu. Bai, utzi hori hor. Eta orain hau, ikusten duzu ja nola burbuiak eta zaizkion erdian hau ja fermentatzen dago. Nere ez dakit. Bai. Eta hau eskuekin hasi, eta hau da, hintzak lehen sudureti zintzibiko izate zituen modukoa, ketxo, Hor zenen antzalko horrek, hintza? Raiz. Zigorra, zikonaz eskuekin. Betxo, guztuzu zelan galtzen da? Txikloso. Hori da, legamia dauzka barruan, holako bitxito txiki batzuk, eta biziri dago.
Hau hemen daukasun orain bizirik dago. Nastuko eta eskuarekin. Hitz egiten bai oso, agian kasu ingoiz. Kaixo, ez. Ez duzulako ulertzen bere hizkuntza. Da. Venga, a ber, nintza. Ura botako dizu gehiago. Eta jun nazten dana. Arraitze gehiago, ura gehiago. Venga, eta dena ondo nazten. Zigor baiten nire eskuak. Oso ondo. Hori ondo dago. Holan bada, ondo dagoela. Venga, sartu bildura hori, gara, intza. Gero, gehatuko da hori dana, gehatu da. Venga. Naztu dena ondo. Ketxiko du, pixkat. Zer modu zareitz? Ur pixka gehiago? Dena pegatze zait. Venga. Segi zikintzen eskua. Hala, neskak. Top, arraun. Top, arraun. Top, arraun. Gero? Sartu batera, deno batera. Zurita. Zela nintza, ha? Ez, naztu, eta gero askatuko da. Eskuetan pegatuta geratzea normala da. Zuk, naztu ondo. Guztia balin badakat eskuton? Baina, hartu azpitik, naztu hor azpian doan irinakin, venga. Hau kenduko dizuet, eskina batera. Baina, ma, zigor geratu eta maza guztia oso ondo, baito, oina, hartu atera, eta hemen gainean landu inbar da. Harrian kontra. Hola. Ez behar dut. Ba oin hemen hartu, eta baitu, hola. Otako kanpora. Hola, Otako kanpora. Venga. Otako kanpora. Bai, atara kanpora. Etxan, Eta oin landu hemen, venga nahiz. Ondo landu behar da, Oda, txoioa, gaur eskuak zikindu gabenik. Venga, neskak. Eman. Eta ondo iten baduzu, okindegi bat irekiko du. Txorine. Beste bat ez, zerbait sobarra bat dago, gaur egun die, herri guztietan okindegia. Gaz pixkat. Azukre pixkat, tomateari beti azukre pixkat ondo etortzen zaio. Azido puntuak entzeko. Eta, zegutona, piperpatza. Zemuz? Nire aia dago masa bat. Ba, segi, gehiago emar da. Hau oin, 10 minutu lantzen egon bar gara. Hori. Venga. Zemuz da, oso ondo. Hartu honek, hau dana, hau hemen ez da bota behar, eze behintza. Bali. Venga, zemuz da dena. A ver. Ondo, txura ona. Oin, lantzen zoazen enean, eskuetakoa askatuko zaizu da eta itzatziko da hor. Venga, naztu ondo. Bai, minan. Venga, segi. Eta bien bitartean, tomate hau izango zen tomate konkase bat. Konkase tomatea inoiz zentzuko zenuten, ez? Horri normalian barruko hasiak kendu ite zaizkio, eta guk hasiekin hasi eta guzti egiten du. Baina normalian egiten da hasiak kendu, pusketa eta moztu, eta haragiakin baratxuri pixkatekin salteatu egiten da. Gero oso ondo geratzen zaio, albaka. Niko albaka botako deneke. Bi hauekin ez da utziko didaten. Baina, bueno, oin utzi guzuekuk ore hau ondo lantzen, eta behin landuta daukagula, etorriko gara hemen arrabolakin, luzatuko dugu, eta kaltzonea ingo du. Vale. Hau, hartu. Bai, ez da pegatzen. Ez da pegatzen. Bai, inolan ez dutu lan. Bitu, Bai, pegatzen da, zeba, niri pegatzen jata. Eta, eskuetako honekoan baduko zo? Bai. Venga, oin ez dutu, venga, eman nahiz. Zer mauza bau, a ver. Eskuetako, ez da, behitu ingo duguna da, etorre, ekarri eskua holan. A ver, zuk eskuetan baduko zo? Ba, labean sartuko duz eskuak eta ingo... Ba, txerrian kanpitza. Txerri eskua. Bueno, txerri eskuak hori da. Bai. Bueno, zerbait, izu desberdin, Harreman. Venga, ba, esan dakoa, utzi guzue gure pizza hori hauek egiten, neska pixkat izerditan hasten dianean, etorriko gara eta kaltzoneakin jarraituko dugu. Nola, nahitzen zen, egin zuena kaltzonea? Nana, ez dakiz zer kaltzone. Giuseppe Calzone! Ointze, Giuseppe eta bi hauek ointze gatoz. Txigorra zifunaz. Ez, ondino ez, txon pixkat irina, eta berzai hori bestantzen ezin gara lusatu neska. Badaki. Lehengo, hemen, Hala, niretik hori.
biona da. Borobil bat imar dozu hemen. Oin. Pizza bat izango basan moduen, borobil bat. Luzea, hasiko naz. Bai. Ez daukau beste arrabolari, bitu, araitzei irakutziko diot, truko bat, etxean arrabola ez daukazulentzako. Bai, baso batekin ere aldala. Bai, zera baso batekin, Lastana. Botella batekin. Botilla batekin. Hau da, truko bat, etxean nik inoiz egin dut. Nik hori Arrabolarik ez izan. Kontuz, apurtu bare. Eta, bueno, Nik hori trukoa jakin dut. Hombre, jakindo zula nik zuk. Nik ere. Hombre, bueno, zuke bai, ez da? Bai. Hau nun ikusi zen duen. Masterchefen eolako ematen ikusten duen, ero nun? Ez, zuk esatzen, Etxien ikusi nazu nahi hori jen? Eske berriz etortzez da, botat, bida. Guten da, etortzen da. Elastikoa geratzen da. Zenita hoia, txikitu bari, zukalde guztia, kabidu, neska? Irina bota behar da, pixka gehiago. Bota jo gehiago? Bai, baina. Guten da, etortzen da. Guten da, etortzen da. Hori da, elastiko dagoela, oso ondo. Hola, behar da. Baita, hola. Azteko bainarrekala. Bai! Ostra, fundamenta porrata, zeina. Zuteko zumala letxiakik gainera. Bueno, hemen arrautza bat. Ni oso nahi nahi ziten, Oso ondo. Ida. Tomate saltza pixkat, eta honekin gero margotu ingo dugu. Gure kaltzone gainetik. Zein? Kaltzone. Nola ditzezan tipoa? Ez dakit. Gaur hemendik bukatu behar duzu bere izena ikasita, Jeleno. Gekin hasten da, a ber. Kusi, makusi. Zer, ikusi. Ikusten dut gauza ba, izen bat hasten dala, ge. Gelo, gele. En bukatzen da. Ge hasten da eta en bukatzen da. Gen. Ez? Gen. Ez? Gero iba dauka. Gei. Gi. Gegin. Ez? Gero u bat. Geigen. Ez? Txibato, zuk ez izan. Ez dut ezer ulertu. Gi, u. Geikuro. Giu. Giuene. Ez. Giuseppe. Ai, gos. Giuseppe. Giuseppe. Giuseppe Calzone. Ze prestatu behar dugu? Calzone. Oso ondo. Eta gero? Nutella. Ez emozio. Bar, itxi, bukatuko dutik apur bat itxa. Telepizza. Bestela, ez dago amaitu ginoz. Enago jolasten, nago estiratzen. Nik nahiko nuke postre iristea. Baina nik ezin da. Eske ez da estiratzen eta berdeta arrapola. Arrapola? Arrapola? Zaren zauztu? Arrabola. Arrapola, ulertu. Arrapola? Bueno, a ver. Intzana, listo. Ai, bentsat. Guaze handia. Vale, borain. Ibardana da, Itxaron. guk kontutan euki, hau buelta eman behar dotzegula, orduan, ze alde beteko jo gendun, Intza? Nik hau. Erditik, ona. Ez? Baina, inguru hau utzi behar da, zikindu bari. Bai. Neurtu lan gutxi erdi hau izango zen. Eta gero, begira, Intza, hau. Beteta. Hau beteta. Hemengo. Barrukoa. Bai. Marratik urten barik ez? Bai. Tomatea eta proba bergatzez da ondo dagoen, aiz? Nik ez. Hau. Nik ez. Hau tomate esatza bada, Lastana. Eta? Vale. Hasiko nazigor. Lehengo tomatea. Tomatea ipiniko zunik. Hori bai. Pizzak beti tomatea duka, ez? Bai. Ez ez nahi beste tomatea. Ez da bestea. Hau da, hori da gainetik botateko, erabilia da. Hola. Ezin da marratik urten. Ezin da marratik urten. Hola. Intza, ijango zu. Hoxe. Bai, proba guai. Oso ondo, hemen dako zu kastaia, irugiarra eta urdai espiko gozia. Bota, zuk nahi dozuna. Hasiko nazigor. Zigor, hasiko naz. Bai, hasi. Zelan Intza? Ondo. Ba, honi bota aldizkiogu oliba batzuk, barrengorria, txampiñoi batzuk,
onjoak, barazkiak, nahi duguna. Egin aldugu baita haragi zehatuarekin honekin boloñesa bat egin, eta boloñesarekin barruan sartu. Erditik engotela. Bai, txuna. Hala, listo. Igor, listo. Baina erdia ez da hori elastana. Hoi erdia ez da. Gutxi hori hori da. Igor, listo. Vale. A ver, Ritza, araitza egin Tomate. prestatzen. Eta baina, a ver, doblatu, ba, a ver, Ritza. Hartu araitza, eta zuk saldu. Doblaukot. Bai, a ver, zuk saldu, araitza. Zerrekin. Honekin, goiarekin. Listo. Badao? Bai. Eta oin, hau, inberdana, holan. Itxi, holan, atximurka zuko oso ondo itxesuna? Atximurke? Hola, baina, gainean. Oso ondo. Bitu, Oso lehenko intza, ondo. bitu. Holan, gainera, hori da. Eta ero atximurke. Atximurka ingo oso ondo. Bai, ez artista hortan batzutan, Araiz kontu mantala parrillera, lastan ezikin jo. Eta, hau... Amantalak zikin bidier bestelan. Ja, bestela ez tozula, ez? Emango da bestozula kozinatu, ez? Hartu daitz. Listo. Gaztaia botatzen zu? Bai. Zer bat? Pilo bat. Seguro? Bai. Zute guzinik. Ba botazo pilo bat. Pillo bat, ero bi pillo. Bi pilo. Bi pillo? Venga, oliba olio pixka Bi bat kilo. Oliba olio pixka hemen azpian. Eta haber zean egiten dugun, bi hauek sartzeko. Zuk Nikola eraltzeko tizkinatik. Txon, Azpitik daupe gauta. Bai, apuro bai. Ni jazta, Txon, bueno. Zer. Zuk, intza hartu hemen ditu. Hau, espatula. Espatula. Ja, eta bain? Zein behar dut. Hola bat. Izten dut. Araitza iba. Arrautza ez dut sartu, lastana. Arrautza barik. Vale. Bueno, hemen goxua geratzen da gero, arrautza botatzen dio bertara. Osorik. Arrautza hartu, kras bat eta gero itxi. Enekan, bai, hor. Hor daude. Zuzureakin atea, zu nahi tein dozu. Ez diaztu pasa, Beki araitz, hau. Horrela, eta ero atximurken behar. Ondo itxi gana. Venga, a ver. Ekarri? Nik. Txan, nik hemen, a ver, sartu horazpian. Astiro lastana. Inga, ba, bi. Jo ba. Txan, itxo. Puzle bat. Atzau? Puzlea. Ala. Eta oin hau, Puzle bat. gure brotxa zoragarriarekin. Ni. Ez, magu zengo dugun? Bai, zigorre margotuko da. Ni margot. Ez. Bai, gaur zigorrek, ala. Beti diteoso. Arrautza tomateakin. Arrautza tomateakin da. Hau, hola, emango jo lan gatuko da ilun, kolore gorriska ilun bat. Labea, berreun da 20 gradutan, eta hone beharko ditu 15 bat minutu. Eta ingo duguna da, gero atarako ditugu osagaiak egiteko gure ur krema, ur eta txokolate krema. Eta denbora ikusiko du, zema falta zeionero, horren prestatu eta gero osagaia listo bado, ba horren hau probatuko du. Eta bestela, kremakin hasiko gara, egiten. Venga, ba hau labera doa, 20 bat minutu. Venga, iriki. Ja. Oantxe gatoz. Nik uste dut labekoa atara ingo dut ze badago. Ez borratu Giuseppe. Nerea da hau. Intza zurea. Gure kaltzoneak egin da daude. Utzi guzue, ze hau oso beroa dago. Ingo duguna da. Hau, oskailuan sartuko dugu. Jale. Jasoko dugu guzti hau, Giuseppe izenarekin geratu, dana garbi daukaunean, platera jarri eta hori probatzea, bale? Bueno, zein zan zein? Hau da nirea. Bale, hau utziko jasu hemen platenan polita jartzeko ensalada pixkatekin.
eta ero intzari berea puskatuko, eta zuri pusketa bat hemen probatzeko. Baina gai, seguru zuri dela zuria. Vale. Bai, nire da hori ikusten dut. Venga, a ver. Baina, ma. Olioa. Intza, hori, botella estigar jartzen dana, pasau mesez. Altzau, jetxi hortik. Oi. Eta ospin pixkat. Ospina. Jagurratu egin dute. Zeinen izena. Giuseppe. Bueno, Oso dekogu ondo. eskuan ira. Dekogu eskuan iratzeko. Baina A ber, begiran adan, A ver. Nire hau. Eta oso argi gainera. Eta hori da Bai, daitzena. ez, hoi da zurea, ez, hau da nirea. Honek irugiarra dauka. Orduan hoi da nirea. Hau da, araitzen da. Zeban ikastotza bote irugiarra. Eta hau da. Nire ez bota hori, Nik ere ez dejako, Baina hau da argazkirako lastena, politia itxeko. Hola, ja. Hau utziko diegu, beraiei hemen, Hori hola, bai, no? pero, ikusteko, eta hu, Niguro jandeko A ber. nirea. Nirea. a ver, intza. Nirea. Hau zurea, Hori da nire, bokaioa, eta araitzena eta hau, Ze gozu. ez da pixka faltzu egeratu hori intza, seguro? Goxua dala, erdi banengo da araitz. du. Albakai da jaten. Xirikun, araitz. Berdin jara. Tomateari beti botatzen jako albaka, araitz. Opotekoak beti saltzen du albakaken. Eta gira ze samurra geratzen dan, Ze gozu. ikusten duzue. Ze gozo, zigor. Bai? Zuken dozu, Ni ez esan ze gozo. Ze gozo intza. Ha! Tomatak erreiten hau, Baina oso gozo da. Honi arrautza bota badenion araitzu oso gozan. Okingoan hemen ardian, arrautza egin da. Tomata ze gozoa. Gozo. Ni arretu nahi nahi, zuekaz? Bai, urrenguko non behar dugu berdina.